Txigitazaleak egunon, 2022ko maitaldia deitu Miarritzeko dantza festivalaren karietarat, Bilaka dantza konpainiari buruz argiak itzuliko ditugu. Hemen gaude Bokalen. Bokalen zergaitik, ari baitira dantzari gazteak trebatzen eta beroketa ariketak egiten Martin Arriag dantza maisuaren zuzendaritza pean. Laster, bat eginen dugu haiekin, Apollo gelan, beren egonaldiaren karietarat eta pundua eginen dugu irailaren erditsu hartan. Artur, dantzarien dako importanteak dira, insegur momentu une haiek beroketak zen ezin da bat-batean dantzan sartu. Ate bat bezala duzu, hori? Bai, posible da, landirosa da. Gure bideak aski laborek zetan alde, eta duku rentzatxur da kaso egin martuko gure gorputzei. Eta enosez, guretzat importantea da ere goizero demora bat hartzea gure gorputzen sartzeko, sensazioak ere ikusteko non mindugu, ze landu behar dugun zinez gaur. Beraz, hori da, bakotzen momentu da. Askotan iten duguna bakotsak etortzen gira, aski goiz, hartzen dugu momentu bat gure aldetik berotzeko, eta gero azkenean elkartzen gira karretu piskat egiteko eta bihotza ere mobilizatzeko, gero pres zaiteko dena egiteko. Gorputza baita makineri auskorra eta ordian egunero landu behar duzien. Entzatu behar da. Eta entzaten dugu hori atxikitzea egiten hori, zenta egun batez ez baduzu egiten, hasten da asentzen min batzuk, bigarren egunean oino gehiago, eta duku berriz hasten zirarik zure gorputza ez da bat ere nahualki duzun mailan edo ez da bat ere untxa. Entzatu behar da aktivitate hori atxikitzea, eta importantea da ere mugimendu entzat behar dugu amplidura asko, eduko amplidura hori lantzeko, zinez demora hartzen du gehiago ahabatzeko. Charmanki, usten zaituztegu lanean, beroketa bukatzen eta entsaioa egiten. Mila esker. Xabi, egunon eta mila esker denbora eskainirik gure txigitari, zeren eta errepetizio gorri-gorrian baitzaudete. Orduan, jakin nahi nukena da, bilaka zer den? Bai, konpainia baino gehiago erraiten dugu ere kolektibo bat girela, zen eta zuzendaritza partekatu bat dugu, Artur Zibel eta ene artean, eta konpainian hemen dituzu egunero, bilakarentzat errepikatzen duten dantzariak, beraz eguneroko lanketa dute, eta konpainia profesionala horregatik. Eta horrez gain, beste dantzari batzu ditugu, laniteko amaturrekin ere, sensibilizazio lanak eramaiten dituztelak. Eta oino, gero ikusi ditugunak eta musikariak ditugu, bai ikusarietan eta bai beste ekintzetan. Eta horiek, orotara eran nuke teknikariak eta administrazio lanak eramaiten dituztenekin, 30 bat girela bilaka kolektiboan. Koreografoak, batzutan dira konpainiakoak eta batzutan gomitatuak. Beraz, edo gu hauk sortzen ditugu gure sorkuntzak, edo kolaboratzen dugu beste artista batzuken, eta interesatzen zaiguna, eta hori gertatzen da Gernika ikusarrian, haiekin berriz kolaboratuz, beste begirada bat emaiten diote gure kulturari.
hor Martin Arriag edo Stefan Garren bezalako artistekin aritzea, topaketa horiek denentzako aberasgarriak dira. C'est une découverte de mes sources, puisque moi j'ai fait toute ma carrière à l'étranger, aux Pays-Bas, en Israël, et j'avais jamais travaillé avec des artistes du territoire. Donc c'est une découverte de ces artistes-là qui ont une empreinte au Pays Basque. C'est vraiment une rencontre enrichissante à tout niveau. Au-delà de l'échange artistique, il y a aussi un rapport humain qui est superbe. Pour les danseurs de Bilaka, c'est une découverte de mon langage à moi que j'ai découvert et approfondi en allant à l'étranger, aux Pays-Bas, en Israël, beaucoup en Israël avec la danse israélienne. Donc pour eux, c'est cette découverte-là. Pour moi, c'est la découverte de la danse traditionnelle. Quand on était en résidence à la Mecca, par exemple, c'est vrai que j'ai pris ce temps d'apprendre les fondamentaux, mais c'est vrai qu'après, il va me falloir encore beaucoup de travail pour la danse traditionnelle. Et puis, la langue aussi, qui est évidemment parfois un barrage, une barrière qui est... moi, je parle en espagnol pour les Basques qui sont de l'autre côté, mais c'est vrai que ça m'embête par moments de ne pas pouvoir échanger en basque. Donc il y a aussi cette envie de faire cette démarche, d'apprendre la langue. Et je pense que l'échange qu'on établit avec Guernica, et peut-être au-delà de ça, va me permettre d'effectuer ce vrai retour aux sources. Ouais. Mil esker benetan, sorte hon eta ongi pasa festivalean. Mil esker. Bukatua. Setia bukatu ginoen. Esperientzia polita da, oai ikusten duguna. Esperientzia honetan, zu biok eta musika konpostatu duzue, Xabi lagunarekin. Musikan egiten dugun lana berdina da, guztiok guti gora bera tradizionaletik heldu gira, eta luzatzen dugu desmartxa hori, gure konposaketetan, eta bereziki hor da egin dugun lana Gernikarentzat, hortan inskribatu dugu ere, bereziki, erran duzun bezala, abiatu gira Xabik Etxeberrik egin duen lanatik, eta kriston lana egina du ikusgarri hortan. Baita ere, Stefanek egiten duen lana perkusioekin eta hori dena, Bilakaren desmartxa, da girenetik abiatzea, eta beste nun baitera eramaitea. Hain zuzen, zuk ekertzen duzu hortan, zure mundua, perkusioen mundua. Ouais, la première répète de Bilaka, je crois que j'ai amené un gros paquet de je sais pas, 2 voitures, et puis après on trie, on élague, on coupe à la faux, et on garde la substantifique moelle jusqu'à, pour arriver à Guernica, qu'on a joué. Ouais. Uztertzen da ere bai, dantzan bezala, zuen musikan, iturri hainitz, han klasiko, euskal dantza garaikidea, eta zurean, rock izan daiteke, zuen asmakizunak, folk, hor mugarik ez berriz ere.
Hoxe bera, Stefanek erranduen bezala, azkenean gu ere estilo mailan muga guti ditugu. Azken finean Gernikan ateratzen diren komposaketa guztiak, irutik heldu da eta gutako pixkat bada, aldi oro. Justement, comme je suis un peu vieux, j'ai grandi dans un moment où justement il y avait des frontières. Je trouve qu'aujourd'hui il y en a beaucoup moins. J'ai toujours tendance à citer un musicien avec qui je bosse, japonais, qui dit aujourd'hui on est dans la génération post-everything où on mélange tout, où on mixe les choses. Là, j'apprends beaucoup de Patchy et Shabib. C'est vraiment des amours parce qu'il y a les temps forts, les temps faibles, la manière de penser la musique par la danse. Moi, je suis juste un musicien. J'essaye un piètre danseur. Donc, il m'enseigne à danser au travers du son. Enfin, merci à eux, quoi. Mil esker zuei, oai, lagunak, bueltatuko gira, Baionarat antzokian nun elkar ikusi genuen eta grabatu genuen garaian ere, beraien entsaio bat 2022ko primaderan Gernika ari ziren lantzen. Proiektu horretzat, Marten deitu dugu, zen eta maite genuen bere estiloa eta gure ustez interesgarria izaten alzen nasketa hori. Israel dantzetatik abiatzen da bera, eta nola errikoiak dienak usu, eta nola azkenean nasketa egiten alden euskal dantza tradizionalarekin. Eta bere mugimendua bizikilurrean da, entzatzen gira ikertzen, olako gai batekin ere Gernika badira gauza hainitz egiteko, hainitz eginak izan die, baina entzatzen gira gure Gernika berri sortzen, ez balin bada errisa ere, baina nola azkenean gauzak minimo bat aldatzen aldugun edo aintzina arazi, en ustez. Le collectif m'a invité à créer une pièce. À ce moment-là, moi, je rentrais d'Israël, où j'avais passé 6 ans. Et je me rappelais surtout de la première année où je suis arrivé dans le pays. Il se trouvait qu'il y avait une guerre entre Gaza et Israël, mais aussi le Liban. Moi, j'étais confronté, bon, peut-être pas à la même intensité de bombardement que Guernica, c'est sûr. Effectivement, on sent déjà la terreur dans les yeux de ses camarades. Et donc c'était une manière de rendre hommage au Pays Basque et puis aussi tout en essayant d'y apporter une vision un peu poétique, parfois y apporter un peu d'humour, malgré l'aspect tragique de cet événement. Et je pense que l'énergie et la vitalité du collectif a permis cela. Egia errateko denak bilakaren dantzari eta musikari guziak errikoi kulturatik etortzen girela. Eta guretzat momentu batean importantea zen euskal dantza eta musikaren mugimendua luzatzea beste zerbait sortzeko. Erraten duzun bezala ez zerbait hobea justu desberdina. Eta gure baitan genituen gauzak eta kezkak eta galderak adiarazteko. Eta azkenean, ustez, nahasketa hori bizik interesgarria da, zenta euskal dantza lurrean izan kiere. Usu zangoekin dantzatzen da. Eta nola azkenean gaina ere sartzen aldugun eta malgotasun bat eta hori guztia dantzea. Baina, ustez, nahasketa polita da.
Mathieu, erran dezaket, bilakatarra zarela hastapenetik, zen eta etorkizunaren proiektuaren oinarrian, baitzinen, ja, gero, etorkizuna deitzen zena, bilakatu da. C'est le rêve, au départ, presque l'engagement, comme ça, la nécessité d'une génération de danseurs, de donner la possibilité à une autre génération, finalement, de danseurs, de devenir professionnels et de pouvoir vivre pleinement de cette pratique qui est la nôtre, de la danse et de la musique basque. Quand on est danseur basque, on reçoit un apprentissage, on reçoit un enseignement et on est en quelque sorte héritier de tout un savoir-faire et on se sent responsable de le faire exister, de l'activer, en tout cas de le faire vivre aujourd'hui. C'était le projet dès le départ de Bilaka, et de le faire vivre au Pays Basque. Voilà. À ce moment-là, les jeunes de la compagnie auraient pu décider de partir ailleurs, de devenir professionnels dans d'autres compagnies et sans doute de s'éloigner du langage chorégraphique basque. Ils ont fait au contraire le choix de rester ici pour proposer à tous les spectateurs des créations contemporaines. Antzoki eta geletako koreografiak egiten dituzue, baina baita ere plazan, karrikan, herrian, ateratzeko dantzari gisa. En réalité, notre culture, elle vit d'abord sur les places et dans la rue, et on vient de là. Dans l'ADN de Bilaka, il y a aussi la présence des musiciens et de la danse toujours au plateau. Ça vient aussi de là. Eszenatoki nazionalaikin, Bide Aide konpainionaz frantsesez delako partaidetza bat dugu 3 urteentzat. Hortan, eszen nazionalak produzitu du Gernika ikusarria, hak du dena eraman hortan, eta idikitzen dauku sare bat nazional mailan, ondoko urtean 10 bat emanaldi emanen baititugu Frantziako beste eszen nazional batzuetan. Eta aldi berean agera iten dauku egonaldi batzuen iteko, aipatuzu Malanden Baretea, hak ere akompainatzen gitu, ondoko 3 urteentzat, bere festivaletan gure produkzioak izaiteko, eta izugarriko aholkuak eta akompainamendua ekartzen dauku, eta horiek ere lurraldeko erreferentzia da eta horretako bikaina da. Adiskideak, Baionan gaude arte hirian, zergaitik, hemen errekontratuko baitugu Bilabal, Bilaka konpainiaren orkestra. Mil esker zinez zuri eta musikariei eskaini diguzuen pieza dela kausa. Baina nun aurkitzen gira beraz? Arte hirian, Baionako arte hirian. Hori da, Baionako arte hirian, konserbatorioaren ondoan, eta hemen beriziki Oldeak estudioan gira.
hau da plataforma koreografiko bat. Negua, saioak, plazaz deitu, besteak beste, atera dituzuen diskoak. Hortan dago zuen ekarpena, zuen sorkuntzak. Guretzako garrantzitsua da sortzea, bai, gure repertoriotik. Baliatzea etengabea dena eta baliatzen dugu ara gurea egiteko. Eta sorkuntza horien helburua da ere transmititzea eta tokiko hemen lujaldeko beste taldeak nahi baute berriz baliatu repertorio hori haiena izaiten alda ere. Gure ideia ara, musika errikoia da, baina gaurko musikarat eramaiten dugu ere, hori baita xedea. Zaude lasai ez naiz ni hasiko bagan edo dantzari gisa ez, baina biziki trebe, baina bai berriz ere musikari lotzeko, jakin nahi nuke zer den bilabal. Bilabal dantzaldiaren ardatza da. Bilakan gure xede nagusia baldin bada idazkera berriko ikusgarriak egitea. Hala ere garrantzitsua da gurekin formatu parte hartzaile baten sortzea eta desakralizatzeko koreografiatzen duguna eta jendearekin plazetan partekatzeko. Beraz, hortan ideia da repertorio errikoia jotzea eta jendearekin partekatzea. Duda izpirik ez dut lortuko duzutela, zea bilakak etorkizuna baitu, ez baitut inolako itzioko merkerik egin nahi, baina zinez senitu duguna emankizun honetan. Berriz ere zinez, mil esker Xabi, zure musika lagun guztieri eta nolaz ez dantzariei eta txikita hontan parte hartu duten guztier. Laster bat eginen dugulakoan nago noski, anartean izan untxa ongi bizi, aio.